Oaindarik esplikatu. Bueno, saiatuko naiz labur esplikatzen egoera zein da. Bueno, Jonek esplikatu duen bezala, aste honetan zundaketak eta hasi die itsasondon, eta esan duen bezala baita, inolako informazioak eman gabe, ez udaletxen, ez lurjabei eta ez inorri esan bez. Sartu die bazterretan, eta gaina plan oso txarren, oso zakarrak izan die, nahiz eta zenbait terreno jabek kontrako jarrea azaldu, aurrea, itxildurak eta puskatu, eta oso harrokeri handikin, ez? Sartu di. Eta, bueno, hoi beste behin, udalak jakintzun horren berri, zenbait terreno jaben informazio batik, ez? Eta orduan, korrik eta presaka, saiatu nezabait egiten, gehatu gendun alkate juntzala kontza, horrata, gehatu zon, eta orduan ostiralen, ostegunen alde egin zuen, jautzi zituen bertan makinak eta utzi zituen, eta printzipioz zundaketak gerauta dare. Atzo ez barkau, ostial goizen, alde batetik enpresako arduradune eta Euskal Trenbide sarearen arduradune informazio entregatu zuen herrin, non izango ziren zundaketak, gutxi gara horrego zenbat epeen hilabete bat pasatzeko asmoa daukea. Printzipioz lau zulo die, egin beharreko, eta ematen donez, hemen azaltzen den arabera, demora guztien esaten du, herrin gaineko erabaki badala, ez daula gure eskutan eta ez daukela zergatik erakutsi beharrik inolako paperik eta inolako informazio beharrik, baizik eta goitu datorren erabaki badala, ez?